Izan zen garai bat Bilbok New Yorkekin ametxe egiten zuena, Arantxa aspaldikoa da Bilbo New York lotura zuzena. Bai, ez zuen New York izan nahi. New York zela ametxe egiten zuen Bilbok. Bilbo zen garai hartan, frankismoaren garaian ari gara, Estatu Batuek Espainian zuten bikotekiderik gogokoena. Begiratzen zaitut, zuloaren gainetik, zerbait esan nahi dizut, zugan galdu aurretik, zarra zara Bilbo, zarra zara Bilbo. Bilbok New York izateko amets hori zergatik, nondiz etorkion, Aitziber Salinas, ze horretu ezakegu frankismo garaiko Bilbo hartaz, kaixo? Kaixo, egunon. Alde batetik Bilbon egiten zituzten ipar-amerikarrek euren inbertsiorik gehienak, eta bestaldetik Ameriketako etxea ere Bilbon zen, eta antopatzen zituzten zuten bilbotarrek askatasun eta modernitatea frankismo garai bete-betean. Eta giro horretan Bilbok amets egin zuen Manhattan zela. Garai honi buruz, orain gutxi argitaratu du artikulua gure gonbidatuak Eusko Ikaskuntzatik dator, Aitziber. Luis Bilbao Larrondo, historia garaikidearen doktore eta euskal arte garaikidean espezialdua, Arbor aldizkari zientifikoan argitaratu du, Bilboko pentsamendu Amerikarra 1948tik 1978ra. Bilboko estudiotan da, kaixo Luis, egunon. Egunon, bai. Garai hartako Bilbo nolakoa zen? Bueno, imaginazazu, diktadura baten mende egotea, esen erraza, ez? Baina elikadurari zegokionez adibidez, jendeak garai hartan gorriak ikusten zituen, gogoratu behar dugu razionamenduak, kupoiak, elikadura lortzeko, eta gero merkatu beltza jotzen zuten bestela, ez? Eta esan nahi dut, hiri industriala bai dela, baina gero baita dago beste irudi bat, ez? Etxolez betetako hiria, eta baita ere, eta berrakuratuta bizi zen jendea, ez? Eta ziren milaka eta milaka pertson. Gozea, etzen oso urruti, komertzioa ere gutxi antza, ez? Garai hartan, ez? Horrelakoa zen Bilbo. Bai. Eta gero irigintza... Ze kontrastea, Bai, kontrastea. Eta gero irigintza aldetik, ezen bete adibidez zeuden plangintzak, eta hori ondoriok larriak ekarri zituzten, ez? Gero... Eta, kontuan hartu behar dugu, zentzura ikaragarria komunikabideen artean zegoela, eta orduan kritikak ez zuten onartzen garai hartan, ez? Eta imaginazazu, bakarrik ikuspuntu bat zegoen, eta frankismoaren ikuspuntua. Miserigorria batetik eta zirrikituak probestu nahi izan zituen, hortaz, erregimenak Estatu Batuan Bilbon sartzeko, ezta? Estatu Batuak Bilbora iritsi zitezen. Bai, hasi zen, badakizue, sinatu zuten ituna Franco eta Eisenhowerren artean, ez? Eta horrekin batera etorri zen, base militarrak eta baita lotura ekonomikoa, ez? Eta horrekin batera, bai, etorri ziren, esan dezakegu, ekintza kulturalak. Eta amerikanoek zer egiten zuten, batez ere saltzen bere American Way of Life, ez? Bere bizimodua. Eta hori egiteko, egin edo sortu ziren etxe amerikanoak. Enbasadorearen menpean zegoen, eta horren bitartez egiten zuten bere amerikanizazioa, esan dezakegu. Eta kontatzen zuten zein zoragarria zen Amerikar bizimodu hori, ez da? Ameriketara joan, eta bueltan, bertsio zoragarriak entzuten zituzten bilbotarrek. Bai, nik adibidez aztertu ditut, batez ere, prentzan agertzen ziren artikulu asko, ez? Eta gainera, 1959 urtetik, eta gero urrengo hamarkadan, eta urrengoan, bai. Eta gero aldizkari zientifikoetan, baita arkitektoa, bai ingenieriak, bai zientifikoak orokorrean, jotzen zuten Estatu Batuetara, ez? Modernitatearen bila eta baita ere aurrerapen zientifikoaren bila, ez? Hor zegoen, Estatu Batuetan zegoen dandana, arlo horretan, ez? Eta orduan, gero itzaldien bitartez, gero liburuen bitartez, gero memorien bitartez, ara joaten zirenak, gero bueltatzean, bai itzaldiak bota zituzten, adibidez hemen arkitekto elkargoan, eta baita ere memoriak idazten zituzten, han ikusitakoa, eta, iruditu zitzaien aipagarriena, ez? Eta beti hori, modernitate hori, horren bila zebilen jende hau.
Arkitektuak aipatu dituzu, Bai. Luis, eta arkitektuen artean ere esan dezakegu bazeudela estilo diferenteak, ez? Ameriketako pentsakera hau Bilbori txertatzeko, ez? Bai. Bazeuden kopia egin nahi zutenak, Bai. baina bazeuden esaten zutena, bueno, ez gaitezen ez dezagun hortara joan, ez? Kopiatu dezagun metodoa, baina egin dezagun gure estilo propioa, ez? Bai. Alase izan zen. Batez ere, importantena, adibidez, Eduardo Torrojak ingenieriak egin zuena, izan zen kopiatzea, baina metodoa sistema. Ez kopiatzeagatik, ez? Aginagak arkitektoak adibidez egin zuena izan zen, erreplikatzea hainbat proiektuak eta garai hartan oso arrunta zen, modernitate hori lortzeko zer egiten zen, erreplikatzen zen, han ikusi zena edo aldizkaritan agertzen ziren proiektuak. Baina Eduardo Torrojak ingenieriak adibidez esaten zuen, behar zela sistema, eta sistema zer zen, inbertsioa ekonomiko mordo bat zientzia munduan, patenteak lortzeko, eta patenteak lortzen duzunean, hori aberastasuna dakarkizu, ez? Eta gero baita ere material berriak, aurre fabrikatzeko modu berriak eraikuntzan adibidez, eta eraikitzeko sistema berriak. Egiteko modua, ez? Bai. Eta hori zen fundamentala, osea, garrantzitsuena, edo importantena. Bai, eta ze funtzio betetzen zuen Bilboko Amerikarren etxeak? Ze egiteko zeuzkan? Bai, zeukaten batez ere kulturala. Zeukaten esan dezakegu lorpenak, adibidez, bekak lortzeko, hor zegoen etxe amerikanoa, ez? Fulbright bekak, oso ospetsuak, gero kulturekintzak, denetarik, hitzaldiak, beti estatu batuari buruz, berdin da, ez daki zinemari buruz, dokumentalari buruz, literaturari buruz, arkitekturari buruz, beti saltzen zuten bere bizimodua, eta hori eragin handia izan zuen Bilbon. Gogoratzen dut, orain dela gutxi Feliz Linaresekin hitz egiten, esaten zuen badakizue Buenos Aires kalean zegoen etxe amerikanoa, eta bai zegoen deitzen zioten, esan nahi dut, deitzen ziotela Broadway txikia. Eta zen, justu, kale hori, hor zegoen kontsuletxea, zegoen, bai, etxe amerikanoa, zeuden... Dena konzentratuta, bai, eta orduan deitzen zioten, garai hartan, eta bera komentatu zidan, txikitan, hori entzun da zeukala. Broadway zela ure, Broadway txikia. Iruditu zitzaidan bitxia. Bai, musikalak ez zituzten akaso baina erraz antolatuko, ez? Eta Espainiako Pittsburgh ere deitu izan zaio Bilbori, ezta? Bai, baina hori errua da, estatu batuetako enbasadoreak deitzen zioten, behin eta berriro tortzen zirenean adibidez, erakustaldi azokara, badakizue, Bilboko erakustaldi azokan, ospatzen zela estatu batuetako eguna. Osea, ez da gauza arrunta. Eta gero etortzen zirenean, esaten zuten komediaren aurrean, guretzat Bilbo oso ezaguna da estatu batuetan ekonomikoki edo ekonomiko ikuspuntutik, eta gero baita ere guretzat da Pittsburgh txikia. Esaten zioten, Pittsburgh txikia, eta behin eta berriro esaten zuten, eta horrela geratu zen, ez, gauza. Eta ze ikusten zioten Amerikarrek Bilbori beste hiriburuei ikustzietena, inbertsioak eta bertan egiteko? Nik uste dut antza ikaragarria. Pittsburgh asko handiagoa da, baina Bilbo adibidez, altzairuzko hiria bada Pittsburgh, edo izan zen, altzairuzko hiria, burdinezko hiria esan dezakegu Bilbo dela, ez, edo izan dela. Eta gogoratu behar duzue Bilboko labe garaiak, eta Pittsburghen gauza bera, ez, tximiniak, josita, keak, kutsadura, burdin salda ateratzen labe garaietatik, eta, irudi hori, nik uste dut, antzekotasun hori, hor ikusten zen, Pittsburgh eta Bilboren artean, eta gainera, hiria nahiak gara. Osea, frankismoko garai hartako jabek edo, esan zuten, egin dezakegu lotura hori, eta hermanamiento edo. Nahikidetu, edo zenidetu, bai. Bai, zenidetu, bai. Luis, ariketa polita izango litzake hauera planteatzea gaur egunera ekarrita, Nik uste... Zantzuri gelitzen den ala ez. Ikertu dut asko frankismoaren garaian, eta frankismo desastrutxa izan zen, eta ez dut esaten nik, arkitekto elkargoak egin zuen txosten bat 1900, Franco hil eta gero, eta esan
zuen, bueno, hirigintza ikuspuntutik eta arkitektura ikuspuntutik desastre hutsa. Eta hortik ateratzeko beharko genukela 21 urte. Osea, imaginazazu zen olako ondoriak, ez? Frankismoaren ondoriak nire arloan, nire hori... eta gaur egun atera ginen hori egoera ekonomiko latz batetik, bai, eta gorriak ikusi genituela, bai, eta Guggenheim adibidez bat duela zer ikusirik izan den aldaketarekin, baita ere, ez. Azken finean, izan da tresna kulturala eta ekonomikoa oso baleogarria. Eta txangoren bat egiteko orduko loturaz, gomendatuko zenuke adibidez, Galeako Golf Klubera joatea. Bai, Galeako Golf Klubera da, bueno, Eugenio Aguinagak arkitektoa joan zen Estatu Batuetara 50. hamarkadan, eta etorri bezain laster egin zuen proiektu hori, izan zen, Frank Lloyd Wright egindako elkarrizketa eta, bueno, eta Tyler Wise bere lantokian bilatu bilera bat izan zuten, eta nik uste dut han ikusi zuena jarri zuen hori proiektu honetan. Eta, bueno, antzekotasuna handia dauka, ez? Tyler Wise-ekin. Bere proiektu, bueno, bere lantokia, baina da bere arkitektura ezagunena edo. Luis Bilbao Larrondo, eskerrik asko Amaraunen egin diguzun bisitagatik eta ispilu aurrean jartzeagatik ere bai, atzera begiratzeko eta baita aurrera ere. Urrengo bat arte, albisteak atzeko ditu orain, eskerrik asko. Venga, zuri, agur. Baina gure bizitza izan da mendetako kanta erditu da